Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztiei ongi etorri bigarren kafera. Maiatzaren lehena, langileen eguna, maiatzaren bigarrena, bulinaren aurkako nazioarteko eguna, maiatzeko lehenengo igandea, amaren eguna, azken egunetan aldarrikapen ugari egiteko aitzakia eman digu egutegiak. Beraz gaur, atxeen hartu eta festarako gogoz etorri gara. Gaur, Shakiraren mundu eguna aldarrikatzera gatoz. Kolonbiako abeslariak 2 milioi ikusle batu zituen Rioko Copacabana hondartzan eskainitako kontzertuan. Ekitaldiak 2 ordu baino gehiago iraun zuen eta denetarik abestu zuen, noski, 3 hamarkadako ibilbidea du Shakirak. Brasilgo musikaren izarra handiak izan zituen alboan, ala nola Anita, Caetano Veloso eta Maria Bethania. Bere kontzertua emakume latinoi eskaini zien, bereziki Brasilgo 20 milioi ama ezkongabei. Euren etxeak aurrera ateratzeko borrokan ari baitira. Oh, baby, when you talk like that, you make a woman go mad. So be wise and keep on reading the signs of my body. I'm on tonight, you know my hips don't lie, and I'm starting to feel it's right. All the attraction, the tension. Don't you see, baby, this is perfection. Tira, Goiuri, Shakiraren mundu eguna izango dela esan duzu, baina antza denez hori ja existitzen da, eta iraiaren 29an ospatzen da, bere lehenengo diskoaren argitalpenaren datarekin. Bueno, orduan, kontzertuen mundu eguna izan da dia gaurkoa. Todo Mundo no Rio izaneko egitasmoaren kontzertuetako bat izan da Shakirarena. Rioko alkatearen proposamena da eta proiektuaren helburua Copacabanako hondartza musika agertoki handi bihurtzea da. 2024an hasi zen proiektu hau. Madonna izan zen lehena eta 1,6 milioi ikusle izan zituen. Shakirak marka ugari hautsi ditu, baina ez du Lady Gaga gainditu. Pasaden urtean abeslari italo-estatuatuarrak 2,5 milioi pertsona elkartu zituen. To the angels, drawing circles in the clouds. Keep your mind on the distance when the devil turns around. Hold me in your heart tonight in the magic of the dark moonlight. Save me from this empty fight. In the game of life, like a poem said by a lady in red, you hear the last few. Egiari zor lehenagotik ere egin dira Copacabanan kontzertuak, pentsa errekorra Rod Stewartek du 1984ko abenduaren 31an bertan emanaldia eskaini zuen urte berriari hasiera emateko. 3 milioi pertsona batu zituen bertan. Urte bete lehenago urte amaierako kontzertu gisa hondartza berean 3 milioi ikusle elkartu ziren Jorge Ben musikari brasildarra ikusteko. Baina hondartza zaratago ere kontzertuak egiten dira. 3 milioi pertsona elkartu ziren Jean-Michel Jarre ikusteko Mosku hiriaren 850. urte hurrenean eta beste 3 milioi Parisen Bastilla egunen. Ez da jendetsua izaten, egia da ez, aipatu ditugun kontzertu hauek bezain jendetsua, baina izu Shakira Brasilen kontzertu eskaintzen ari zenean, guk ere izan dugu zer ospatua Almadien eguna Burgin. Honekin, Pirinioetatik zura garraiatzen zuten Almadia zainen ofizio tradizional eta jada esagertua gogoratzen da. Aintzinako erara jantzita trebeziaz zuzendu dituzte 3 Almadia. Urgutxi zegoen arren, 33. edizio honetan Almadiaren egunak Donibane LH-ko ikastetxea eta Sobrarbeko Narbatero Sultur elkartea saritu ditu. Ikastetxe horretako ikasleek Almadia bat eraiki dute 2 urtez eta Sobrarbekoek Aragoiko baltsak jaisteko ohiturari eusten diote. Eta edozein festetan bezala musikak ere izan du bere lekua. Burgiko gazteriak koordinatu zituen kontzertuak. Tajudos del Norte, Electrochufla, Las Moscas Retrompeteras, Aingura.
taberna y que revieja y antolosa. 4 cacheros, mucha tarrasca en la bolsa. Son multizarras de chapela y con bombacho. Se juegan hasta la macho. Los unos de 8 a la día. Los otros son de salida. Mascando varia y buen compás. Badakizue Almadien kontua zein gustatuko zaien? Gaur Japonian Midori no hi ospatzen ari direnei. Egun honen helburua natura kontemplatzea omen da, eta nola ez, natura zaintzeari bizitza eskaini dioten pertsonak omentzea. Tira bera jaio zenean oraindik etzen egun hau existitzen, baina egutegian topo egiten dute Midori no Hik eta Bill Mollisonek. Izan ere, gaurko egunez jaio zen ikertzaile, zientzialari, irakasle eta naturzale australiarra, permakulturaren aita. Permakultura gizakiok lurrean kokatzeko sistema jasangarria eta harmonikoa da. Inguruan integratzeko modu egokia, kontsumismotik kanpo eta naturaren baliabideak errespetatuz. Te asko eman ditu basoa zaintzen, zuaitzei gora begira itxoiten. Ez ditu gauzak argi, are ilunak oraindik ere hori posible bada. Anpatuak ditu zainak odolez, dolorez, oinak lurrean dituenak duen ziurtasunaren adorez. Naturarekin bat egiten jarraituko dugu. Gaurko egunez jaio baitzen Thomas Henry Huxley 1825 urtean naturalista ingeles garrantzitsua izan zen. Medikuntza ikasten ari zela, itsas armadan kirurgialari laguntzaile sartu zen eta 4 urteko bidaia bati ekin zion, aukera hartaz baliaturik urpeko bizitza aztertu zuen eta itzulitakoan ozeanoko hidrozoon istorioa argitaratu zuen. Aintzindari izan zen biologia praktikoaren irakaskuntzan. Londresko School of Mines delakoan zoologiako irakaslea izan zen. Londresko Royal College of Surgeonsen anatomiakoa. Royal Societyko lehendakaria eta beste hainbat. Ekarpen handiko obra du biologia, anatomia konparatu, paleontologia eta antropologiaren alorretan. Gizakien eta tximino antropodean antzekotasunak aztertu zituen eta obra ospetsu batean. Gainera ez zuen inoiz ahaztu bere ibilbide profesionala itsasoan hasi zela. Hortzi mugak zuta, gure begien zeruta. Begiratu maitea, amildegi ertza, biziak hilak ametsak. Ez bilatu gauean izarrura, zure begitan piztu da. Aizue, Thomas Huxley izan zitekeen The Old Man and the Sea liburuaren protagonista, gizon zarra eta itsasoa. Gaurko egunez, 1953an Ernest Hemingway idazleak Pulitzer sari irabazi zuen The Old Man and the Sea lanagatik. Kuban idatzi zuen 1951an eta hurrengo urtean argitaratu zuen. Hemingwayren azken fikziozko lana izan zen, baita entzutetsuena ere. Protagonista Santiago da, Kubako arrantzalezar bat. Kantauretxa zertzean, mendilirainez gordea, ibai eta ibarrez betea euskal lurraldea, toki paregabea, oberik ez da munduan. Gu ez gara itsasoan arituko, hemen lan ugari baitugu. Izarkom kooperatibatik Iker Garaialde izango dugu gurean, itzali sistema piztu alternatibak ekimenaren inguruan aritzeko. Lander Kornago dator gurera, txokolatearen zaporea oraindik ahoan dugu, baina gaur oso gure den produktu baten inguruan ariko gara, sagardoaren inguruan. Eta Libeen Arbarterekin babestu online jolasaren inguruan ariko gara berriro. Zozketaren irabazlean orden ere esango dizuegu. Eta puripurian tartean telesail eta pelikulen gomendioak dakartzagu zuentzat astelenero bezala. Eta maite dutak, eta txata, eta gauza asko. Pres gara entzuleok, maiatzak lauditu gaur eta astelehena da. Ongi etorri guztioi bigarren kafera, naiz irratian zarete.
Entzuleok, zuekin June Romateti barguren, egunon. Egunon. Eta entzuleok, zuekin Xabi Arrieta González, egunon. Egunon. Haren ondoan eserita, Eneko Iturbe Otamendi, egunon. Egunon, bai. Eta gaurko konbokatorian azken izena, Goiuri Ezeiza Arandia, egunon. Egunon. Hemen deialdia izteko izketan ari zaizuen hau. Inigo Asensio Elurbide nauzue, Gorbigarren kafeak 1174 du, maiatzak 4 goizak, 10:19 minutu, 2 segundu barru, hemen zuzenean zuekin, naiz irratian hurrengo 2 orduetan, bat egiteko asmotan, ongi etorri. Bai, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Just yesterday morning, they let me know you were. Eguna Goibel Xamara geritzaigu behintzat hemen gurean, Tolosatik ari gatzaizue, badakizue bigarren kafea hemendik osatzen dugula. Euskal Herri luze zabalean ere uste dute leku desentetan euri laino giro hau baduzuela, baina tira, akaso herri beraldean oraindik eguzki pixka bat ikusten ari dira, ezta? Nor daki, gaur. Aber triple hori sartu dezun edo ez, aurreko batean bezala. Bai, baina... Gaur ere saioa eguraldiaren inguruan egin behar du. Ni hemen ari naiz Euskal Herriko mapa ikusten, eta txoko guztietan marrazkitxoa da lainoa eta euria. Bai, baina esaterako gaur tafaian, bazkal ordurako eguzki ikusiko dute. Eta zuk Goiuri ez. Bueno, bai, egia esan, Laguardian gaur 15 gradura iritsiko da. Hemen, antzoko zerbait ez gauden gezki. Baina eguzkia eta 17 gradu Nafarroako herriberan nahiko gozagarri, Hori, egia da. 16 gradu Iruñan ikusten ari naiz hemen, Eguzkirik bada? Ez. Tira, edonola ere goizeko ordoetan, Goibel Xamar uste dute entzuten gaituzuen inguru guztietan. Tira, baditugu entzuleak Argentinan eta Lanzaroten eta beste hainbat tokitan, baten bat izango zarete eguzkitan, behonde izuela, gozatu, guk berriz badugu goibeltasun giro hori, eta giro Goibel Xamar horretan, James Taylorren Fire and Rain kantuarekin, abiatu dugu gaurkoa. But I always thought that I'd see you again. Egunon, zer moduz dio gorkak, zederra larun batean Legazpiko herri danborra da 700 pertsona, eta gaur portaleko bilera daukat amaiketan. Oso ondo, gorka, eskerrik asko, datu hau gabe uste dut Euskal Herriak ez zuela aurrera egiteko nahikoa ausardia eta indarrik. Dantza 58, Hermanos de Leche ere bai, Meneko Xabi. Hemen jarraitzen dugu. Koreografia dagoeneko ja bastante barneratu duzu, ezta? Bueno, nik ja damakite koreografiarekin barne, ja... Denbora asko. Bai, ja jakitzen izan bakoitzen... Berarekin jaio bazine bezala. Bai, gainera nik uste jakitzen izenean lehenengo gauza egiten duena koreografia da. Atzeko bazpaz ere. Nahi bastante grazia ite dit ikustea. tipoa. Imaginatzen ez duten jendea koreografia dantzatzen zei. Xabi ikustea... Osea, tronkoa dezela moitzen saiatzen graziosa. Xabi, dagokizunatik. Eskertzen da, Osea, nahi dut. Oso erresa izango litzateke, Julenek egiten duen bezala itea hola simple eta gogoa jartzen dio bentzat. Nik beti dena maten dut. Ni oso jatorra naiz. Partiduz partidu goaz. Hori da. Ondo dago. Batira, June, zein da zure maite duta?
Ba, egia esan niko buelta eman dizkiot, ez neuka nola, bueno, bai, badaukat, agian maitut nahiko sinpleren bat edo, eta gero konturatu naiz, bueno, guk horeretan maiatzaren bata langile eguna izateaz gain, badela dantzari txiki eguna, beti izan da horrela nik dantzatzen dudanetik behintzat, eta guri orain, bueno, dantzari txikia denez ez zaigu tokatzen dantzatzea, tokatzen zaigu aurroien zaintzan aritzea, normalean bazkaltzera eramaten ditugu, eta desfileetan gurekin doaz, guk bideratzen ditugu herriko kaleetatik, eta aurten niri dantzariak beharrean tokatu zaizkit joaldunak bideratzea. Karo, dantzari txikia den bezala joaldunak ere txikiak ziren. Eta bazuden 14 o 13 urteko joaldun batzuk, baino batzeuden 6-7 urteko joaldun batzuk bere joare txiki-txikiekin haien kapela edo puntaduna jarri gabe txapela jarri eta bestela ezin dutelako aurrera ibili eta bada maite dut bat ikustea behintzat zubietatik datozen ume hauek jarraitzen diotela tradizioari joaldunen tradizioari eta badagoela behintzat pixkanaka bidea egiten dutela gerozta helduagoak talde handira sartuz eta tradizioni jarraituz, baina benetan horeretan egon bazineten edo elintzantza taldean uste esango nuke sare sozialetan publikatu zutela bideoren bat edo beste ikustea neri belauna justu pasatzen zizkidaten umeak joaldunez jantzita oso polita izan zen. Zeon, hause Juneren maite duta, Javi Arrieta, zure maite duta zein da? Nire maite duta da, asteburu honetan zapaldu ditugu egon gara pare bat herri, eta ostirala, ez larun batean gure futbol taldeakin partidoko genuen eskoiatzan, eta azaldu zian pare bat kuadriako, distantzia nahikoa da Tolosatik eskoiatza, eta ordutegia ebai izan egokiena, beraintzat, area juteko, eta guk beti eskertzen dugu, beti esaten dugu bertara azaltzeneak, ongi etorriak direla, kiroldegiare beteta zegoen, eta atzo igandean, ikustera joan zitzaigun lagun horrek, zubietan jolasten zuen, eta algenun gehienak, bertan azaldu ginen, bere animatzera. Orokorrean ez dugu aukera asko edukitzen, bere partidak ikusteko, Durangon jolasten dulako, eta ordutegiak ez digutelako kuadratzen, eta azaldu ginen zubietan, buia pixka bat egitera, lagunari par batzuk ateratzera, eta gero etorri zian, bere familiakoa, bere neskalaguna, eta bere taldekideko gurasoak gure atzen zuenak, esan ziguten eskertzen zutela, ointzat ondo pasa zutela guri hor buiak eta animoak egiten, eta ni uste kuadriak guztiak maite deula, eta horren representantea zela etorrinez. Zeona, hause Xabiren maite duta, eneko zurea? Nere maite duta, esan duzu. Zure nan zenbakia. Bueno, Juri zein da zurea? Nan zenbakia maite duta. Ez maite duta. Hemen norbaitek gaur etxeko lanak ez ditu egin? Eneko... A ber, eske egunero bat pentsatzea zaila da. Barkatu. Hau da, mila eta piko saio, jendea hemen egunero botatzen maite dutak eta... Nik sobran dazka. Ez daude hemen irailetik. Irailean hasi zinen, saioan. Eta ja maite dutik hau gelditu zea. Lautxaga behar du izan, Nik dauzkat pilo bat. Beraz, nik botako dute nire maite dutetako bat. Uste dut monografiko baterako daukadala, joan den astean hil zitzaigun Michel Ongarun lagunaren inguruan, baina pixkat kosta egiten zait oraindik haren inguruan aritzea, beraz hau pixka bat bastertu egingo dut eta denborak emango dit aitzakia, baina esango nuke maite dudala kasualidadez eta lagun baten eriotzean gertatzen diren gauza politak eta topaketa horiek eta ostegunean tanatorian Jose Rasenperena miresten dudan musikari eta lagun dudanarekin elkarrekin jo eta improvisatuki jotzeko aukera izan genuen, eta oso gauza polita iruditu zitzaidan, eta uste dute hori badela maite dut baterako arrazoia. Baina, asteburuan kuadriarekin Baionara joatekoak ginen, eta joan gara, teonpoek ere kuadratu dute. Michel agurtu eta planari heltzeko, eta egia esan, hasieran nolango ibil xamar egonda ere, uste nuen hori baino plano berik ere etzegoela oso gune seguru sentitzen duzun betiko lagunekin, Baiona bezalako hiri eder batean egun batzuk igarotzea, piragua plana egin dugu, edan,
par batzu bota, eta gauza hondirik egin ere ez, paseoan ibili gara pixka jubilatuen martxan. Eta atzo igandean, larun batean 8-9 orduko itxas zeharkaldi baten ostean, nahiko txikituta ginen denak ere, eta joan ginen paseo bat ematea, kafe bat hartzera, eta ez dakit plazaren izena zein den, justu katedralaren atzekaldean geratzen den plazatxo hori, bertan kafe hartzen ginela, hasi zen gizon bat harmonika jotzen, eta egia esan oso trebe jotzen zuen, eta honintzaion pixka bat begiratzera, ez, nekien eskean ari zen edo ez, baina txanpon batzuk banituen, eta ez zegoen eskean, gizon hura atera zen goizean etxetik, harmonika, JBL altaboz txiki bat hartuta, ogia erosi zuen, egunkari erosi zuen, eta antxe jarri zen eguzkitan plazan, altabozean base ritmiko batzuk xoa jarrita, eta harmonikarekin haren gainetik joaz. Bazuen dardarizu bat eskutan, 80 urtetik gorako gizona izango zen, eta iruditu zitzaidan zahartzaroaren, ez dakite, gaitz eta eder, ez? Batetik hori eskutan dardarizua eta ziurrenik gaitzen bat dagoeneko haren bizimodua zertxo baite mugatzen eta era berean bera egunerokoari edo bintzat igande goizei alako gogoz, musikaz eta eder helduta. Eta oso polita iruditu zitzaidan eta antxe nintzaion begira, konturatu nintzen hori etzegoela txampon eskian, ura han inguruan biziko zela eta goizak inguruari ere alaitzen zizkiola bere musikarekin, eta oso maite duterako proposamena iruditu zitzaidan eta buruan gorde nuen eta gaur elkar banatu dute zuekin. Goiuri Zeizarandia, zein da zure maite duta? Bueno, nire maite duta da babes mezu bat gaur goizean zehar ezakitze urdutan ezakit hasi den, edo hastekoa den Maialen Mazonen hilketaren epaiketa, 2023ko maiatzaren 28an topatu zuten Maialen Mazonen gorpua Gasteizko aparta hotel batean, haurdun zegoen, bikiak espero zituen, eta bere gorpuaren alboan 3 urteko bere alaba zegoen. Haren bikotekidea Jaime Roka atxilotu zuten urrengo egunean, eta antza denez Maialenen gorpua hotelean zegoen bitartean, eta haren alaba 18 orduz gorpuarekin egon zen bitartean, gizona taberna aritu zen. Kasua larria da oso, edo zein hilketa matxista da larria noski, baina kasu honetan gehitzen zaio 32 urteko emakumea haurdun zegoela, gehitzen zaio 2 urte eta eradiko alaba ondoan egontzela, babesik gabe, janaririk gabe, edateko horik gabe, amaren alboan, eta gehitzen zaio sistema kutxe egin ziola ze Jaimek bazuen urruntze agindua, eta Jaimek urratu zuen urruntze agindua urte hartan, behin baino gehiagotan, baina ez zuten atxilotu. Eta are gehiago, hainbat probintzietan, ze, Maialen eta Jaime elkarrekin bizitakoak ziren, Andaluzian edo Valentzian, Maialenen egoera, bazen agertzen zen sisteman arrisku larriko egoera bezala, eta hala ere, gizon honek urruntze aginduak urratzen zituenean, ez zuen inork ezertxo ere egin, eta, 2023ko maiatzen gertatu zen hau, eta ordutik, pelota pasatzen aritu dira, ez, polizia desberdinak, ertzaintza batetik, justizia paitegia bestetik, pixka bat denetarik atzera eta aurrera, eta, bitartean familia, senideak eta lagunak, epaiketaren zai, eta gaur hasiko da epaiketa, eta 15 arte luzatuko da, ez da batere erraza izango, ikusiko dugu zer gertatzen den, kontatuko dizuego zer gertatzen den, baina horrelako epaiketak badakizu ez direla errazak izaten, beraz, gaurko maite duta edo babesa, familiari. When you went away, my whole world folded together. I couldn't make you stay. I thought we'd last forever, and I used to believe. Eta hemen, Used to Believe, Matt Hardin Britaniarraren kantu zaharra, 2006an kaleratu zuen bere izena daraman disko hau.
artista britaniarra Donostian urteak egin zituen, Mikel Azpirozen inguruan eta jotzen, eta egia esan, nik azken urtetan galduta daugat, ez dakit Donostian jarraitzen duen, baina jakin badakit, azken hilabetetan ere diskoak atera dituela, naiz eta iraganera jo dugun Used to Believe kantu hau bilatzeko, eta enekoren maite duta eskatzeko, zetzara eskapatuko maite dutik gabeneko. Bai, imaginatzen nuen, enizela eskapatuko, baina bururatu zait zerbait. Bira, asteburu honetan, aspaldiko partez, gure kuadria ibili gara joku batean, guri ikeragarri gustatzen zeguna, eta aspaldi ez ginen ibili. Eta da? Musa. Ora? Enbido, hor dago. Eta aspaldiko partez, ez ginen ibili, eta asteburu honetan ibili gara, eta bai, hori nire maitu duta. Eta izen ematen duzu dute txapelketetan eta horrelakoa? Ez. Guk ez. Asmoa duzu? Ez, beti egiten dugu broma, ez dakitze batikan, baina kuadriako batek esan zuen, bai, gu gara behasaineko txapeldunak, ez dakitze batikan behasaineko txapeldunak, ez dira inoiz behasaineko txapelketa batera joan, baina beha esan dute, bai, gu gara behasaineko txapeldunak. Bueno, bada, ados. Gure barnezeatan bagea nunbaiteko txapeldunak, bakoitza herri ezberdin batekoa, baina... Osondo, haize, gora behasaingo mus txapelketako irabazleak. Bai, hori da. Bi bazuek. Entzuliok, bauexek gure maite dutak, ez du muserako tarterik hartuko gaur, baina beste egun batean, akaso bai, naturaren doinuak, diogorkak, ez dakit horrek esan nahi duen, baina tira, egunon gaztiak, naturaren doinuak badator maiatza bukaeran izango dalkizan, akaso hori esan nahi duzu. Eneko lotxagarria, diote hemendik, maite dutaren pasatxan da egin duzun hori. Egunon gaztiak indiokerreak, egunon indioker, edita brokosek ere egunon denoi, arranon mus txapelketa behasainen. Gorka, hor ere... Hor daukazu. Hor, izena emateko aukera. Bialiko dizuegueneko. Entzuleo, goizeko 10:35 minutu izango dira 10 segundu barru, beraz, dagoeneko 35 borobilduko dugu ordua, Eneko eta Xabi agurtuko ditugu, eta gure lehengo onbidatua, segituan izango dugu gurekin, beraz, geratu hemen. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bost segundo aski izan ziren, Hego Euskal Herria ia bere osotasunean argindarrik gabe eta inkomunikatuta geratzeko. 2025ko apirilaren 28a, 12ak eta 32ak eman berritan, aszensoreak gelditu ziren. Garejeko ateak ez ziren irekitzen eta bazkaria prestatu ezinean gelditu ginen besteak beste asko. Argindarrik gabe gelditu ginelako. Urtebete beranduago, Izarkom eta Goiener kooperatibek itzali sistema piztu alternatibak ekimena aurkeztu zuten. Atarian kotxe bat, Haien adierazpenean azaldu duten bezala, kalte ekonomiko handiak izan ziren milioika pertsona, etxe, merkatari eta industrientzat. Eta honen aurrean beste aukera edo alternatiba burujabeak beharrezkoak direla azpimarratu dute. Bi kooperatibek egindako bideak beti burujabetza izan du ardatz, eta honen inguruan arituko gara gaurko elkarrizketan. Haien bide eta lanaren inguruan aritzeko gaur gurean da Iker Garaialde, Izarkomeko kidea. Egunon eta ongi etorri, Iker. Kaixo, egunon zuei. Bueno, hemen baditugu bigarren kafean bigaldera ofizialak, eta horiek lehenengo goiurik egingo dizkizu, eta gero sartuko gara elkarrizketan. Nik biak egingo ditut, eta zuk bietako bat aukeratu behar duzu, erantzuteko. Ados. Lehenengoa da, zuk irudikatu orain etortzen dela zinema zuzendari bat, eta esaten dizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Konta ezaket soilik zure bizitzako etapa bat. Nahi duzun etapa izan daiteke motzagoa, luzeagoa, baina etapa bat soilik. Galdera da, ea ze etapa aukeratuko zenuken, gero pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da galderetako bat. Eta bigarrena laburragoa da, ea nola gustatuko litzaizuken izatea zure hileta, zure funerala. Beraz, esan bezala, bietako bat aukeratu eta
ausartu. Ba, nigarra ez daukat, da, bigarrena, hiletakoarena. Zenbaitetan komentatu izan diet inguruko ere, nozbait diru boltzatxo bat ere egin behar duala, ze gustatu dakela nire hiletan edo, baskari bat egitea, eta, bueno, izatea ospakizun bat, bari mundu honetan eman dudan bidearen gatik, eta hori ospatzeko. Nunbait irakurri nuen bateko hori intzula, eta zen, eza idea ona, barik ere hori inbarko dut. Eta ordainduta utziko duzu? Ordainduta, bai, oza, ordainduta utzi barte. Oso ondo iruditzen zait, entzuten ari bada zure inguruko norbait, kontuz, agian apuntatu egingo du, eta hasiko da diru eske, Pero problema izango da, gonbidatu ez dagona, ez dundula ekiko nori kejatu, baina, bueno. Hori egia da. Ba, bigarren kafeko galdera ofiziala erantzun da, Junek egingo ditu galdera serioagoak. Ados, Iker. Bueno, lehenik eta behin sartuko nahiko nuke pixka bat Izarkomen sorreraren inguruan, ediztakienak zer den argi izan dezan, ezta? Nola deskribatuko zenuke zer den Izarkom? Ba, Izarkom laburki izan da, telekomunikazio operadore bada, baina hor bukatzen da gainontzeko beste operadorekin dakagun antzekotasuna. Azken fina, bueno, besteak ematen dituzten zerbitzu berak ematen ditugu, internet konexioa zuntz bidez, telefonia mugikorra, telefonia finkoa, eta bar. Baina, diferentea dena da gehien bat filosofia eta nola sortu ginen. Ez da, azken finan gu, irabazi asmori gabeko kooperatiba bat gara. Eta sortzeko planteamendu izan zen, guk pentsatzen gendulako interneterako konexioa gizarte eskubide bat izan martzela, nazio batuen erakundiak ere horrela izendatuta okaia 2011 eskerostik. Eta hori nolabait, guk zerbait egin behar gendula Euskal Herrian, eskubide hori bermatu edo osatu izateko. Eta orduan planteamendu izan zen, egia da Europatik, lehen zan bezala, nazio batuen erakundiak horrela onartu baldin dauka ere, gero gobernuek ez dutela nolabait hori bermatzen, ez? Azken finean gizarte kapitalista batean bizi gera, eta Europan batez ere, nolabait kompetentzia babesteko legeak ez dio usten, nolabait ez du usten diru publiko erabiltzen, nolabait hori gauzatzeko edo zerbitzu hori emateko arlo publikotik. Logiko izango litzake, eskubidea baldin bada, arlo publikotik kudeatzea. Gero beste bat izango litzake, arlo publiko hortan zein parte hartzen duen, ez? Baina, horrela izan beharko litzateke, eta orduan ez du usten, esan dakoa, hor diru bat sartzen edo diru erabiltzen nolabait eskubide hori bermatzeko. Orduan nolabait esaten da legeak da, enpresa pribatu batek eman martitu zerbitzu horiek, eta naiz da enpresa pribatu izan, hau da, erakunde publikoak bai eman dezakete, baina beti ere jokatu behar dute gizarte kapitalista merkatu honen legeen barruan. Bai, orduan esan genuen, ados, guk hau egin aurrera eman dugu, behartzen gaituzte enpresa bat sortzera, ados guazen enpresa bat sortzera, baina guazen enpresa kontzeptuari buelta bat ematera. Orduan, zein izan zen irten bidea, guazen egitera enpresa bat, baina irabazi asmorik gabe, irabazi asmoarik ez duena, eta beste bat izan daila horren parte hartzailean, non gizarte oso batek ere, nolabait bere partaidetzen leku izango luken. Eta horrela sortu zen gure proiektua, gure Izarkom. Horrela sortu zen Izarkom, eta, pixka bat azaltzeko edo erabatea bukatzeko pixka bat azalpenekin, zein eskaintza edo ematen ditu gaur egun Izarkomek ze suposatzen dut hasiera batetik ona ere pixkanaka jungo zela aurrera pausoak ematen eta aldatzen, ezta? Bai, esan dudana, eskaintzen ditugu beste operadore komertzial guztiek eskaintzen dutenak. Hau da, interneterako konexioa, zuntze bitartez edo irratilotura bitartez, baserrietara eta irratilotura bitartez eskaintzen ditugu, telefonia mugikorra, telefonia finkoa, eta gero jaztik aurrera ere telebista plataforma bat ere martxan jarri gendun, jende askok ere telebista gaur egun internetez jasotzen zuen ez, eta guk zerbitzu hori ematen ez genduen ez, zegoen jende bat ez duena Izarkom eretotzeko aukerarik, eta orduan datera genuen plataforma telebistarena. Hor telebistaren plataformaren nolabait buelta bat eman genion,
Segia da, jendeak TDT-ko kateak eskatzen zizkigun, gaur egun telebistan ikusten diena, baina beak zerbaitegatik ezin zituzten telebistaz ikusi eta internet bitartez ikusi behar zituzten, eta orain guk eguna izan zen, TDT-ko kateak eskaini behar ditugu, bai, baina guazen zerbait gehiago eskintzeaz, nolabait gure filosofiekin bat egiten duena, eta izan zen tokiko euskaraz egiten duten kate guztiak sartu benitun plataforma hortan, begizta plataforma hortan. Eta honek, suposatzen dut ere ekarriko zizuela, bezero aldetik edo, erabiltzaile aldetik esango dugu, gorakada bat, ezta? Bai, erabiltzaile, bazkide guk, bezero baitza ez dugula. Bai, horregatik aldatu dut, bai, konturatzen naiz. Bai, egia da, gaur egun 4.500 zerbait bazkide gera. Egia da igoera konstante dakagula, ez dugu kriston igoera bat izan zerbitzuren bat martxa jarri dugulako, hasi ginenetik egoera konstante bat daramagu, eta urtengo helburua da, ia 5.000 bazkidetara iristeko gai geran. Eta prozesu guzti honetan zehar, ez da, burujabetzaren alorrean hainbat pausu ematen, eta, hori ardatz izan da, suposatzen dut, oraingo ekimen hau ez dela lehenengo harremana izan Goienerrekin, lehenagotik ere harremanetan izango zineten, ez da? Bai, harremanetan, gainera, gueta aipatzen dugu, ez, Goiener gure aizpa zarra edo, aizpa zarra dela, segia da, Goienerratik ez balit izango gaur egun ziurrenik izarkometzen existituko, edo behintzatez gaur egun dena, ez. Guk bagenekin zer egin nahi genduen, baina zehazki ez genekin nola, eta denbora guztian Goienerren laguntza izan genuen alde hortatik, hasieratik. Orduan, hortik abiatuta, harreman oso ez du eduki dugu elkarren artean, hori azkeneko sortu zen eskerostik, urte jada sortu zela, orde eskerostik harreman oso ez du eduki dugu. Eta, aurten ja izan da, pausua nolabait, hitzarmen estrategiko bat egin dugu, nolabait, bi filosofia berarekin funtzionatzen dugun, eta helburu berarekin funtzionatzen dugun bi kooperatiba izan da, bakoitza bere arloan, bata argindarraren arloan eta gu telekomunikazioen arloan, baina oso antzekoa ginenez, nolabait, hitzarmen bat, horrelako kanpainak egin alizateko, azpiegiturak partegatzeko, eta horrelako nolabait, gehiago hurbiltzeko, baina ez modu, ez dakit nolabait serio egin, ez dakit nola esan. Aipatu dugu ez, sarreran aipatu dut, itzalaldi horren, urte hurren honekin aurkeztu zenutela ekimena, baina lehenagotik arituko zineten lanean, eta prozesua ziurrenik izango zen mabitsua bertan, baina nola deskribatuko zenuke zer da itzali sistema piztu alternatibak prozesu hau edo ekimen hau? Bai, lehenagotik ere, hausnartzen ibiltzen ginen, ez? Nolabait guk bai ikusten dugu gizarte heldu batek bederen, bere oinarrizko baliabide eta azpiegituren gainean nolabait ardura batek ibertzuela, ez? Gaur egun egia da, zeuritzu horiek enpresa, oligopolia handiek ematen dutela, eta guk ez genuen, nolabait horri bultat eman martziela pentsatzen genuen, ez da? Hau pixka bat ulertu nahi duenak guk itzaldiak ematen ditugunan aipatzen dugu, ez? Zer iruteko litzaigun adibidez, herri bateko errepide guztiak enpresa oligopolio batek hartuko balitu bere gain, eta berak erabakiko balu errepide guztiak nork erabiltzeko eskubidea duen, nola erabili behar diren, ze presiotan, eta horrela jarriko balu. Burua izango litzake kriston astakeria, ez da? Eta hori horrela izan da, ez dugun ulertzen zela zai hartzen dugun, bai argindarri edo bai telekomunikazio zerbitzu horiek enpresa oligopolio handi hauek eskaintzea eta lasai egotea ez. Eta horren inguruan, bueltaka ginala gertatu zen itzalaldiarena. Justo tokatu zen eta orduan esan genuen. Hau da momentua ikusi dugu ze gertatu den horrelako zerbitzuak, horrelako enpresen gain uzten baldin baditugu, eta orduan hau izan da dila nolabait aitzaki, kako istartean, nolabait ja gizarteratzeko badala garaia zerbitzu hauek gizarteak bere buru antolatuta kudeatzu ditzan. Egia da Euskal Herrian modu herritar edo komunitarioan zerbitzu edo proiektu asko egon direla, eta esaten genuen, hau ere nolabait gure gain ere hartu beharko genuke, ez?
Eta ekimen honetan badauka, bueno, webgunea bera sortu duzue, bertan informazio guztia izan dezake sartzen den orok, eta badago ez da manifestu bat sinatzeko bueno, aukera. Zertan datza manifestu honek, zer aldarrikatzen du, bueno, suposatzen dut orain arte aipatutako puntuak, ez da? Ba, hori da pixka duk mai gainean edo plazara ekarri nahi duguna. Ez da, nolabait sozializatu jendeari, bueno, pues garaia badala bintzat oso oinarrizkoak edo estrategikoak diren arlo hauek gehiago ere izan ditezke, baina guk harremanak gendun ez gu bi hauek jarri nitu mai gainean. Nolabait badela garaia gizarte moduan hau beste erabatera kudeatu beharko genukena planteatu beharko genukela. Eta nolabait hori da, eztabaida hori mai gainera ekarri nahi dugu. Eta hori izan zen, bueno, bai web horria eta bai nolabait kanpaina hori edo ekimen hau martxan jartzeko aitzakia. Informazio gehiago izate aldera ere, solasaldia, bueno, lehen solasaldi bat antolatu duzue, asmoa bada, solasaldi gehiago egitea eta hau ondo zabaltzea. Bai, noski, bueno, helburua zabaltzeko denean, bueno, deitzen gaituzten dozen lekutara presgode joateko eta azaltzeko zer den egin nahi duguna, zer nola ikusten dugun guk kudeatu beharko lizatekeela hau da herrian parte hartzearekin, laburbilduz, eta guzti hori zergatik planteatzen da adieraztea, edo azaltzea. Iker, aipatu duzu behin baina gehiagotan, bueno, bada garaia edo momentua da, ezta? Badago hor muga bat agian atzera pausurik ez duena eukiko honek? Bai, ziurrenik. Horlako zerbitza hauek gero eta privatizatuak egoten diren neurrian gero eta zailago izango da berreskuratzea. Eta esaten dut badala momentua, zenik uste dut ere herri gisa momentu garrantzitsu batean gaudela, nolabait herria egiten ari gerala, eta gure herri hau nola egin nahiko genuken edo azpiegitura zerbitzu hauek nola kudeatu nahiko genituzkenaren eztabaida bat eman behar dela. Ez Izarkomek eta Goienerrek ere gure proposamena egin gendun, baina bada garaia erabakitzeko, nolabait azpiegitura zerbitzu hauek orain arte bezala, oligopolia handien eskutan utzi nahi ditugun, eta nolabait gure arduren tejazio egin nahi dugun, edo, bueno, pues hori da ez, gizarte heldu baten moduan, gure behar hauei erantzuteko nolabait apustua egiten dugun. Iker, ekimen honetan parte hartu nahi duen, edo, bueno, manifestu hau sinatzen duen orok gerora, ez dakit ze prozesu izango du ez, manifestu hau sinatu ondoren, hau nora eramateko asmoa du, zin izango dira hurrengo pausuak. Guk ere oso garbi ez daukagu. Gu baina duguna da, jendearen parte hartzea nolabait izatea. Ez horregatik, bueno, aurreko astean egin gendune aurkezpenean, ja eragile asko ere bertartu ziren, sindikatu bertartu ziren, zenbait eragile bertartu ziren, eta hau, guk argi duguna da, ez dugula Izarkom eta Goienerren artean bakarrik egin nahi. Ez guk esaten baldin badu gizarteak ja erabaki behar duela, nolabait gizarteak parte hartu behar du, eta gizarte antolatuak eragileak nolabait gustatu litzaiguke bertan parte hartzea, eta denon artean erabakitzea honek nora joko duen. Ez hau, azken finean horri zuri badakigu gabea puntua zein den, badakigu zer egin nahi dugun, baina nahi duguna da, bueno, denon artean antolatzea nola egin dezakegun hau. Horixe galdetu, behar nizune loturak eta harremanak egiten hasia izango zineten. Bueno, hau entzuten ari den orok ere, bueno, bere herrian solasaldiren bat antolatu nahi izan ezkero, norekin jarri beharko luke harremanetan? Buruz harin ez, baina uste dut web horrian badagola kontaktatzeko harremanetarako lotura bat. Pentsatzen duten golitzak egon barko, badagola egon barko. Badago. Esan marren bestela bai Goiener edo bai Izarkomera deitzeko eta deitu didazteko. Eta, bueno, jakin nahi duenak ere hurrengo solasaldia ekainaren 19an izango da, honen inguruan gehiago jakin nahi duenarentzat. Iker, bueno, pixkat bukatze aldera bai galdetu nahi nizula, bueno, prozesu guzti honetan nola ari zareten jasotzen ingurukoen bueno, iritziak eta nola doan pixkanaka manifestu hau? Egia esateko pixka bat denetik dago. Bai badago, nolabait hortazu hartu den jendea eta orduan nolabait bat egin duen jendea, egia da manifestu handal urte bete manifestu atera gendunean 2000 eta piko sinatzaile izan zitula. Orduan badago, jende bat horren inguruko kezka daukana,
Baina gure apustua da nolabait, orain arte gauza hauek oso arrotze egiten zitzazkion jendeari nolabait laraztea. Segia da, jendeari hitz egiten hasten diozu telekomunikazio da argindarren gaineko buru jabetzaren inguruan, eta oso arrotza egiten zaio, edo ez dire bintzat orain arte buru jabetzaren inguruan hitz egiten dugunean, erabili diren nolabait beste buru jabetza, arloko buru jabetza horiek, ez? Eta gune duguna da, nolabait hori, zabaltzea, eta esan dakoa, jendeari buru jabetzaren bide horretan ere badaudela jorratu beharreko bideak. Agian beldurra ere emango dio, agian norbaiti ez, izarkomera pasaz gero zein dira prozesuak edo zer emango dit, zuekin harremanetan jartzea besterik ez da? Oso erresa da azken finean, izarkomer etorri nahi duenak, lehen gauza, gure horrira sartu, eta bertan lehen gauza bazkideetik egin behar da, kooperatibako bazkide egin behar da, esan dugu moduan kooperatiba bada, orduan kooperatibako bazkide egin behar da. Guk web horretik prestatuta daukagu, web horretik bertatik prozesu guztia egiteko, bertan menuan agertzen da kide egin edo bestela ekin badago botoi bat ere horri eman, bazkidetzako galdetegia bete, automatikoki jasotzen duzu email bat, zein zerbitzu kontratatu nahi duzun galdatzen dizuna, eta orduan hori erantzutea, besterik ez da, eta gu jartzen gira harremanetan bazkide berriarekin. Bazpada ere ez dut aipatu, baina Euskal Herri osorako aukera da, ezta? Momentu hegoalderako. Egia da izarkon Euskal Herri osorako proiektu gisa sortu dela, baina lehen esan duena, oraindik arlo estrategikoa da, estatu bakoitzak oso ondo gordetzen du nork eman dezaken zerbitzu hori bere lurraldean, eta orduan pausoak ematen ari gara, estatu frantziarrean zerbitzu hori eman alizateko. Baina egia da, bazkideak badauzkagu iparraldekoak, baina zerbitzua hegoaldean bakarrik eman dezakegu. Eta hegoaldean mugatzen gara, gu badakigu hau herri proiektu badala, jende asko deitzen digu Euskal Herritik kanporakoak, proiektu interesante iruditzen zaiola eta parte hartu nahi duela, guk esaten dugu oso ondo eskertzen dugula interesgarri iruditzea, baina Euskal Herrirako proiektua dela, eta guk nahi badute lagunduko digula beraien herrietan antzeko kooperatiba sortzen. Iker, mila esker hau guztia azaltzeagatik, entzulei berriro ere bideratzen zaituztegu, itzali sistema piztu alternatibak webgunean informazio gehiago duzuela, eta adi izango gara zuen urrengo pausuetara. Eskerrik asko, Iker. Mila esker zuei, etortze egon bidatzeagatik. Eta hemen txegin diokerre gure txatean, haupa izarkon, bota digu, haupa izarkon. Bagoaze aurrera entzuleok 5 minutu, eguerdiko 11:00. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Aizu, baltzenekien oraindik ere hipoteka gastuak erreklamatu daitezkeela? Etxe bizitza bat erosteko hipoteka bat sinatu bazenuen 1995 urtarrila eta 2019ko ekainaren artean, jar zaitez gurekin harremanetan eta erreklamatu alizateko behar duzun dokumentazioa zein zu. Informa zaitez konpromisorik gabe.
Emma abokatuak. 611-411-868. Entzuleok, goizeko 11ak gerratu ditugu, baina gaur 11etara iritsi baino pitxin bat lehenago ere bagoaz Bilboko estudiotara azken ordukoaren bila. Saloa Badiola lankidean txe dugu eta Saloa, egunon? Egunon bai, egunon guztioi, Donostia aldera goaz goiz honetan, pertsona bat zauritu delako bertan jolastokietako pabiloi abandonatuetan izandako sute batean antza denez, sua erakin egin dute eta hainbat atxiloketa burutu dira. Zauritua Donostiako ospitalera eraman dute eta beste 3 pertsona tokian bertan hartatu dituzte, kea arnasteagatik. Udaleko iturrien arabera litekeena da sua nahita piztutakoa izatea, pabiloietako bateko gela batean piztu da sua, eta suhiltzaileek kontrolatu ahal izan dute. Udaltzaingoak hainbat pertsona atxilotu ditu dagoeneko, eta antza denez ez da baztertzen gehiago atxilotzea ikerketa zabalik dagoelako. Gogoratu behar da, joan den urtarrilean ertzaintzak pabiloietako bat ustu zuela, eta bertan 30 bat lagun zeudela, kalkuluen arabera 200 pertsona inguruk ematen dute gaua Zardoia Otis igogailu enpresako pabiloi horietan. Naizi eskainetako elkarrizketa batean, Herrerako bizilagunek erakundeen erantzuna gaitzetsi zuten eta argi utzi zuten bereiek ez zutela nahi arazoa Herrerako beste toki batera, Altzako beste toki batera, edo beste nonbaitera eramatea. Egoerak hainbat ertz dituela ohartarazi zuten eta bakoitzak bere gain hartu behar duela tokatzen zaiona. Eta aipatuko dugu ere Aragoi aldera joz, Angel Sanz Barea izango dela Aragoiko Gobernuko Osasun Kontseilari berria. 1986 eta 2013 artean UPNren gobernuei lotua egon zen. Nafarroan ospitaleko sukaldeak kanpora ateratzeagatik, azpikontratatzeagatik gogoratzen dute. Sanz Barea Aragoiko Osasun Zerbitzuko eta Osakidetzako gerentea izan zen, Osasunbideako gerentea izan zen, eta horrez gain zerbitzu telematikoen aragonesa zuzendu du eta hainbat kargu bete ditu telekomunikazioen eta kudeaketa publikoaren arloan. Izan ere, orain arte, Aragoiko zerbitzu telematikoen enpresa publikoko zuzendari nagusia izan zen. Kontua da 2011an izendatu zuela orduko Osasun Kontseilari Marta Berak, Nafarroako Osasun Zerbitzuko zuzendari gerente. Osasunbideko buru izan zen 2 urte horietan, ospitaletako sukaldeen kudeaketa azpikontratatu egin zuen. Nafarroako gobernuak 2012ko uztailean esleitu zion ospitaleko elikadura zerbitzua Mediterranea de Catering enpresari. Goizeko 11ak puntuan ditugu eta hauesek azken ordukoak aipatzeko genituenak. Eskerrik asko Saloa, eta tira, guardiko 12etan informazio gehiago hementxe naiz irratian. Guk aurrera egingo dugu, entzuleok eta segituan gure horrengo gonbidatu aurkeztuko dizuegu. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Entzuleo, goizeko 11ak eta 56 segundu oraintxe, azken ordukoa kontatu dizuegu, eta bagoaz, poliki-poliki, beste giro batzuetan, eta beste protagonista batzuk zuekin aurkeztera. Naiz irratian, bigarren kafea. Ideak ta denborak bat egin duten unean, baleri baten moduan ohituraren putzuan. Lastan apisu pausularriz nabil naiz, ez dudan inoratzetik naiz inor ez dudan zain. Aurrean biderik ez da, norberak egina ez bat. Langileen eguna, bullyingaren aurkako eguna, amaren eguna, aipatu dizuegu azken saio egin genuenetik,
azken egunetan aldarrikapenerako eta ospakizunetarako aitzakia asko izan ditugula. Eta hori xain justu aldarrikapena eta ospakizuna uztartu zituzten ostegunean Donostiako Victoria Eugenia antzokian. Bertan egin baitzuten Donostiako Giza Eskubideen Zinemaldiaren 23. edizioaren amaiera. Barbara Mestantza aktore eta zuzendari katalanak Marc Pujolarrekin batera zuzendu duen Sucia filmak publikoaren saria irabazi zuen. Lehiaketako sari gorena 9,28 punturekin. Mestantzak eta Pujolarrek Malagoko zinemaldian estrenatu zuten Sucia. Aurretik antzerkia eta novelara eraman zuten historia, orain film bihurtu dute. Eta bertan, Barbara Mestantzak bizitako kalbario emozional eta judiziala erakusten du. Bertan jende askok egindako galderari erantzuten dio. Zergatik ez zuen ezer egin gizon batek 2015ean masaje bat ematen ari zitzaionean sexu erasoa egin zionean. Hausnarketarako bidea zabaltzen du urtero jaialdiak, bai pelikulei esker eta baita zinema zaratago antolatzen dituzten ekintzei esker. Eta gure entzuleek dakiten bezala, ekintza horietako bat izaten da jolastu online jolasa, aurten babestu izena hartu duena. Astelenean online jolaseko 3 galdera erantzun genituen, eta gaur, gure entzulek erantzun dituzten heinean, irabazle zozketa baten, irabazle iragarriko dugu, eta horretarako Liben Arbarte gonbidatu dugu berriro gurera Alboaneko teknikarea, eta Euskadiko Gobernuz kanpoko garapenerako erakunden koordinakundeko hezkuntza taldeko kidea. Egunon, Libe? Kaixo, egunon. Zer moduz zaude? Oso ondo, bigarren kafearen beharretan, astelen honetan, ez da? Ondo gaude hemen, zuekin egoteaz posik. Bereziki behar hori sentitzen dugu, baita ere, eguraldiak alaxe eskatuta. Oso astelen giroa daukagu, grisa dago eguraldia, astelenetan maldan gora egiten zaigu pixka bat astearen hasiera, baina tira, gaur ospatzera gatoz, gauza bat esan behar dizut, Libe, hementxe sartu ditugu, kafearen lata honetan, sartu ditugu gure zozketan parte hartu duten pertsona guztien izenak, izenak ez, Instagrameko izenak, eta hemendik erabiltzaileak, eta hemendik aterako dugu gaurko irabazlea izan ere, jende askok parte hartu du, eta hori postekoa da, Libe, badakizuea online jolasean ere zenbat jendek parte hartu duen, pozik zaudete? Beira, pozik gaude, egia esan datu hori azken jolas honetan zenbatek parte hartu duten ez daukat, baina ziur asko direla eta gehiago izango direla, ze jolasten jarraitu nahi dutenek eskuragarri izango dute jolasa gure eraldagune webgunean. Naiz eta noski saria jasotzeko ja apurtxu bat berandu izan, baina jolasteko oraindik ez. Aipatu beharko diogu entzulei, pasaden astean ere aipatu genuen, baina uste dut tresna interesgarria dela eta eraldagune aipatu duzu eta espazio hau, erraminta ugari biltzen dituen espazio honen berri ere eman behar dugu berriz. Aipatu, Libe, pasaden artean ez zutenentzako zer den eraldagune? Bai, eraldagune da, Euskadiko gobernuz garapenarako gobernuz kanpo erakundeek daukagun web orrialdean daukagun eraldaketarako hezkuntzari zuzendutako espazio bat. Hau da, hezkuntzara gure 3 urtetatik heldu hezkuntzaraino doazen hezkuntza baliabide pilo bat dauden leku bat. Bertan biltzen ditugu ONG gobernuz kanpoko erakunde guztiek sortzen ditugun hezkuntza baliabideak. Gai guztietan, adin guztietarako, eta horretaz gain, elkarrekin sortzen ditugun jolas hauek. Beraz, hezitzaile edo irakasleek badute bertan edozein gaiari lotuta, hau da, izan daiteke osasuna, izan daiteke pentsamendu kritikoaren garapena, gorroto diskurtsoak, hezkidetza, gai anitzen inguruan lanketak egiteko guk sortutako proposamenak eskura.
Aipatu bezala hementxe egongo da aurtengo edizioa, babestu izena hartu du aurtengo edizioak, talibek aipatzen zuen bezala, eraldagunen topa ditzakezue aurreko urteetakoak mugitu, migrazioa eta aniztasunari buruzkoa, esnatu, jasangarritasuna eta ekologismoari buruzkoa, edo begiratu globalizazioari buruzkoa. Aurtengoa aldiz, desinformazioa eta gorroto diskurtsoak gaiari buruzkoa izan da, eta pasaden astean aipatu genuen bezala, gai zeharo puri-purian dagoena, fake newsak direla batetik, eta adimen artifiziala dela bestetik, tamalez gezur asko irensten ditugulako, eta gure diskurtsoetan barneratzen ditugulako. 10 galdera izaten ditu jolastu online jolasak, guk horietako bat hartu dugu, eta gure sareetan jarri dugu, eta Libe, aipatu behar dizut, jendeak 180 batean ondo erantzun duela. Hori pozgarria da, esan nahi du baduzuela ere entzulego kritikoa, ezta? Ziurrenik. Bueno, nola, askotariko gaiak lantzen ditugun bigarren kafean, gustatzen zaigu pentsatzea baietz gure entzuleek badutela gaitasun hori, zuk esan bezala, kritikoak izateko. Galdetu genuena, jolastu galderako 10 galdera horietako bat izan zen, eta galdera izan da, zenbat emakume eurodiputatuk jaso dituzte heriotza mehatxuak edo bortxaketan mehatxuak interneten. Oso galdera garrantzitsua Libe, tamalez asko dira. Bai, tamalez asko dira. Hemen bagenuzkan hainbat erantzunez. Ez dakit esan behar dudan, zein den erantzuna? Bueno, esango dizuet, 4 aukera jarri genituen, 4 aukera eskaintzen zituelako babestuk, eta esan nengo dizkizuet. Lehenengoa zen, haze exagerazioa, ez, heriotza mehatxuak, zalantzan jarriz, ea gertatu ote den hau edo ez. Bigarren aukera zen 24,8, hirugarrena 23 inguru, eta azkena 56,9. Eta posten naiz gure entzuleen artean inork ez duelako erantzun haze exagerazioa. Hori pozgarria da benetan. Bai. Egia da... Esan Libe. Esan behar dudala, beti jolas baten inguruan ari garela, naiz eta jolasaren hainbat erantzun poz gutxi ematen diguten, ezta? Baina, kontziente izateko bidea pizteko bada, ondo dago, baina exageraziorik ez hori txarrez. Bai, alaxe da, egia da, galdera askok, gorputz txarra sortezaketela, baina zuk esaten zenuen bezala horixe dela helburu ez bagara mugitzen agian ez dugulako ezer egingo horri buelta emateko, baina egingo dugu eta esan bezala 4 aukera hauek ziren, Libe, zein zen erantzun zuzena? Zoritxarrez, altuena 146,9, ez da? Bai, alaxe da, eta gure entzuleek ere ala aurre ikusi dute, gehienek oso ondo erantzun digute, eta tamalez horixe da, 146,9 emakume eurodiputatok salatu dute, jaso dituztela heriotza mehatxuak edo bortxaketa mehatxuak interneten. Esan bezala datua ez da batere pozgarria, baina baliatu dugu guk hau zozketa bat egiteko. Donostiako sareko dendetan gozatzeko bonoa zozkatuko dugu. Hementxe agertzen direnen artean, eta zeinek aterako du izen bat hemendik? Igual Lander Kornagok, hemen prest daukagula Laizter gurekin aritzeko. Lander Kornago, egunon? Egunon. Laizter sagardoaren inguna itzen dugu Lander Kornagorekin. Oraindik txokolate arrastore bat geratzen zaigu azken bisitatik, Xabi Urizarrekin egon zenetik, baina uste dute tipo zintzoa dela, eman diezaiola berak. Hementxe daude izen mordoa, eta aipatuko dugu, ea Lander Kornagok ze izena ateratzen duen, ez bada 2 aterako ditugu, lehenengoarekin harremanetan jarriko gara, baina agian gostina egingo digu, eta orduan bigarrena aukeratuko dugu. Beraz, hementxe Lander, lehenengo izena. Gero ez dakiz bat mezu Landerren. Denetatik esaten zaren sozialetatik. Nik ere nahi nun. Iñaki Lasagal 2. Abildua Iñaki Lasagaldos, pentsatzen dut izena, Iñaki Lasagaldos. Bai, egia esan intuiziozko jendea zaretezuek, bai. Zorionak, Iñaki Lasagaldos, gure zozketaren irabazlea zara, jarriko gara zurekin harremanetan, baina badazpada bigarren izen bat aterako dugu.
alipendu 70. Nola? Alipendu o alipendi 70. Izan liteke ali pendu izena aukitzea, edo ez. Edo ez, erabiltzaile izen, komplikatu xegoa, baina... Goiuriren letra ez dula ondo ulertu. Bueno, ez, haizu. Tira, jendeak bere sare sozialetan nahi duen izena jartzen du, Hori da. gero berezko izena esango digute. Hori da, jarriko gara bereiekin harremanetan. Plazer bat izaten da urtero saiatzen gara elkarlan hau egiten ez, garapenerako gobernuz kanpoko erakunden Euskadiko koordinakundearekin, gure entzulei postasuna ematen die noski zuzketak, baina are garrantzitsuagoa jartzen ditugu hausnarketan, jartzen ditugu jolasean, eta Libe, esan behar dizut, eskerrak eman nahi dizkizu egula, beste behin horrelako jolasa sortzeagatik, ze asko ikasten dugu guk eta asko ikasten dute ingurukoek. Eskerrik asko, poza handia da guretzat zuek ikasi izana, eta guretzat ere, zuentzat ere esker haunitz, zabaltzeagatik ez da, ze hori ere behar dugu guztion artean gure alea jarri, eta materialak sortu, materialak zabaldu, aho ekin, eta, bueno, ea modu horretan gehiago babesten laguntzen dugun ez da, gure gizartearen, ez dakit, zen kritiko eta zaindari hori ez, eta hoxe eskerrik asko. Eskerrik asko Libe, zai ongo gara, edizio gehiago iristen diren, gu desiatzen berriro jolasean aritzeko, eta besarka datu jaltzen dizugu, hemendik 2. kafeko estudiotatik. Bale, zuei ere, besarka dandi bat, eta entzulei ere bai, eskerrik asko. Eskerrik asko Libe. Libe Narbarte agurtu berri dugu entzuleok, eta tira, bagoaz aurrera, segituan dagoeneko aurkeztu dizugun Lander Kornago gurekin izango duguta. Before your words fall again, before my words fall again. Keep calm and 2. kafea. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera birote balde. Frenorik gabe, talatan bera, norabiderik gabeko bela, batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera. Goizero, batzuetan bestetan bero, ontxotan bezala, txarra den lekuan nona ere bada. Jontxotan bezala, txarra den tokian ona ere bada, eta egia esan, orain txezakit, xixa kilotxo bat ekarreko alu norbaitek, ingo genuke hementxe rebueltotxo bat, eta hori bultzatzeko seguraski Sagardo aukeratuko genuke. Eta Sagardo zaleak garelako, Lander Kornagoren gaurko proposamenarekin oso pozio de. Lander Kornago, egunon? Egunon. Ondo? Egunon, oso ondo. Oso ondo. Gustoko dute jendeak horrela oso ondo esaten duenean. Benetan. Dena ondo. Ze ondo. Zora garri. Sagardo botiatekin. Horainik ez baino, hemendiken, amabitzartiak aldera edo. Hobeto. Euskaldun zaharren giroan olako izo bazkaldu eta gozo. Hoi da. Euskaldun zaharrek goiz faltzen zuten. Inoiz lagunen batek esan ditez hemen hegoaldean badugula joera esateko, frantzesak bezala edo iparraldekoak bezala edo bazkaltzen duzu eta ark zuzendu egiten duela jendea, ez, Euskaldun zaharrek bezala. Euskaldun zaharrek 12 bazkaltzen zuten, baserriko lanak amaituta. Euskaldun zaharrek dena oso goizitzen zuten. Eta ondo, eta Sagardoare ondo egiten zuten, eta pranko edan, Lander? Asko edan, eta ondo edan. Bizitzako horak bilatzen den arren. Kontxo, Sagardoa ura baina gehiago edaten zuten, hori ere
esaten da, garai haietara begira jartzen garenean. Bai, garaietara begira jartzen ganen esaten da, ez? Sagardoa ura baino gehiago date zen, baina hau bere pentsatzen hastezea da, bere logika handia zun, ez? Zergatik jate zen sagardoa eta ez ura. Bueno, pentsatu behar deu, gaur egun ura sagardoa baino segurugoa dala, baina hain dela 500 urte guztiz alderantzizkoa zen, baizik eta zertikan ura edaten zuna gaixotu iten zen normalen, eta sagardoa edaten zuna ezan gaixotzen. Horregatikan da sagardoa zen eguneroko edaria, ez? Goizean eguerdin eta gauen edatekoa. Pixkat ekarri dizuet sagardoan historia nola inda historikoki, baina indet pixat moztu hainbat datu ezberdinetan pixat divertigarregoa izateko, da hemen ez izateko 20 minutuko txapa bat. Entzuleok, sagarra landa ere muko produktua zen, baita sagardoa ere, baina landerrek dakarren historia honetan, itsasoa, paleak, eriotzak, dendena nahazten da. Eta sagardoa, noski. Sagardoa, noski. Bueno, jarriko gea, 12. menden, hasiko gea ez, Euskal Herria sagastiz beteta zeon, mendi egaletan, baserri inguruan, bideo azterretan, guztiz gora, eta sagarra oso garantzitsua zen Euskal Herrin, eta hain garantzitsua zen legeak zeudela babesteko. Eta ez edozein lege. 5 sagazti gorazko ebaketa egiten zuenari heriotz zigorra ezartzen zitzaion. Sagar lapurrei isuna ezartzen zitzaien, eta norbaitek bere aberek sagazti bazabaltzen baldin bazuten, baita heriotz zigorra ere ezartzea zeukaten, ez? Imaginatu orduan zenolako garrantzia edukidun Euskal Herria eta sagarra, ez? Gaur egun egia esan norkeztu santio bidea edo horrelako oinezko ibialdien batean topatu, justu hor, eremu pribatutik gola agertzen den adarren batetik sagarra bat, ez? Sagarra bat, bai, hori lapurtzea baina ez dakit, hartzea litzateke, ez? Hor kanpoan dago, justu mugan. Etorri zait burura abesti bat, pixka bat itxusia dena, baina ez dakit zeinena den, ez dakit abesti ofizial baten edo niri bertso bat iritsi zaidan, edo, baina zuek etzen duten abesten gazagotan, na, manzanas robar, na, ni... Bai. Hori, nondi gatora abesti hoi, bai. Zuek ez. Junetan ere garaikoa ez da hori, A ber, egin dezun doinua da, kaian nabil sardinak saltzen. Lehenengo eta bain, doinua hori da. Entzun da daukat, baina nik uste dela norbaitek abestiak birmoldatzen dienean, nahi dituzun burradak sartu alizateko eta... Vale. Ya está. Vale. Baina abesti horretan aipatzen da sagarrak lapurtu eta gero zigor bat jasotzen duela sagarra lapurtzen duenak. Bai. Hortik doa. Hortik handoa. Doinu hori kale gira batena da, ez? Kaian nabit sardina saltzen. Hori da, kale gira. Bados. Bueno, bai, esan bezala, pentsatu behar du orduan, sagastia famili baten altxorra zana momentu hortan, ez? 12. mendean. Oain, salto bat ingo deu, eta 16. menden agertuko gea, eta Euskal Arrantzalek eta eiztariek Atlantikoa zarkatzen hasi ziren, Terranobara, Norvegiara, Islandiara juten ziren, munduaren beste aldeetara juten ziren, eta hilabetek pasatzen zituzten itsasora. Eta zer eramaten zuten barrutuiten, ura ez, sagardoa ematen zuten, datua dare eta gutxora bera barkuro 45.000 litro eramaten zituzten, kuper erraldoietan, barku osoak betea. Zergatik hainbeste, esan bezala ura ezen segurua, erraz usteltzen zelako, eta ardoa ofizialentzat bakarrikan zer. Orduan, marinelei egunero 2 litro sagardo zegozkien. 2 litro egunero kontratu bidez. Osea, idatzita zeon eta marinenaren eskubide bat zen. Sagardo, 2 litro sagardo edatea egunero. Eta hori dator pixat, datu garrigarrina ez, sagardoa marinenen arma sekretua zela esaten zen, ze gertatzen zen marinerei mende haietan, eskorbutuaren gatik, jende asko hiltzen zen, baino marinen euskaldunak bizirik izultzen ziren etxea, sagardoan C vitamina zutelako. Eta horrela lortzen zuten, gaixo ez jartzea, ez. Hoi froga ezberdina dare, hoiek gaur egun esateko errealitate bat zala, 1978an Terranobako Red Bay
baian hortituten San Juan balea izariren, eta barrenan sagardo kupelak aurkitu ziren, ez? Datauta dago, eta hortikan ateratzen dugu datu horiek, ez? Jendeak esateko baita egia dala. Baina ze gertatzen da, 17. mendetik aurrera, industrializazioa dator, bale izta debekatzen hasi zen, eta gerrak etorri ziren. Orduan sagazte guztiak moztu egin ziren, eta fabrikak egiteko. Orduan gertatzen dana, sagardoa pixkanaka ahazten hasi zirela, ja etzalako eguneroko edari bat, eta ja jendea pixka bat, ahazten hasi zen. Oso gutxi geratu ziren. Eta gero, 1880ko hamarkadan Euskal Herrin gauza asko aldatzen hasi ziren, eta Gipuzkoan zenbait sagardogile arten erabaki zuten, hau ez zala galduko eta berpizten hasiko zutelan, ez? Gipuzkoak egin zuen ahalegin handia sagardoen tradizioa berreskuratzeko, eta horregatik gaur egun da sagardoen erreferentzi nagusia Gipuzkoa mailan, ez? Hemen taktika bat lortu zuten sagardogileak, eta dakigunez sagardotegi hasieran sagardoa saltzeko puntu bat bakarrik ez zen, jendea jun, kupelak ireki hartu, eta ja sagardoa bakarrikan erosi eta etxera jun. Zer gertatzen hasi zen hemen, pixkanaka janaria ematen hasi zielak sagardogile horiek, ez? Eta pixkanaka esperientzi bat bihurtu zuten, ez? Txotxa, maia, txuleta, kuadriekin jutea, gaur egungo sagardotegi antzera, ez? Pentsatu behar dugu hasieran sagardogilek itez dutela bakarrikan sagardoa etxean edan eta saltzen hasteko kupel txikiak egiten hasi ziren, eta bezero ezberdinei saltzen juteko. Eta pixkanaka esan bezala janaria ematen hasi ziren, eta esperientzi guztia egin zuten gaur egun sagardotegi normala dena ezautzuna, ez? Kuadriaken jutegeana eta dena. Hoi, ni uste datu politia dela, ze jende asko ez daki nundikan datorren sagardotegi kontzeptua, eta gaur egun oso normalizauta dakau sagardotegi batea jutea sagardoa edan baino txuleta jatea, ez? Zenbat aldiz entzun dugu sagardotegi notan txuleta oso nahi tegue, hemen bakaiu tortilla osona, baino sagardotegitan pentsatu behar dugu garrantzizkoa edo protagonista azkenen sagardoa zela eta sagardoa datea jute zela, ez? Azkenen janaria komplementu gisa ematen hasi zen naiz eta gaur egun, garrantzi handia eman. Eta bukatzen juteko nire datu gogokoena dela txotx hitzaren jatorria. Txotx euskaraz palillo esan nahi du, eta hori besterik ez da, ez? Kupelean zulo bat egiten zen, eta zulo hori txotx batekin tapatzen zen. Orduan sagardogilea txotxa ateratzen zuen eta txotx oiukatzen zuenean, behak esan ez duen kontuz, sagardoa ateain behar dula, ez? Gaur egun oraindik txotxaren oiua entzuten da, jendea kupelera juteko, eta meet and greet puntu hori egiteko, eta oso politia da, ze 5 mende pasa dira, baino oraindik gauza bera egiten dugu, eta oraindik babestu egiten dugu, ez? Azken sagardotegia eta sagardoa hori dalako, ez? Historia, itsasoan galdu ezena, gerra galdu ez zuena, industrializazioa bukatu ez zuena de bai, eta orain kupelen aurren txotxaren oiuaren dikin oraindik bizirik dagoen zerbait, ohitura bat dala. Egia esan, sagardoa edateko ez dakit, baina sagardoaren historia honetan gehiago arakatzeko eta grina ere piztu diguzuz, egia esan bada historio eder bat, eta esaldi horrekin geratuko gara, itsasoan eta gerretan galdu etzena, eta industrializazioak suntsitu etzuena, bizirik dugula oraindik. Ni uste dela oso historio politia ulertzeko gaur egun naiz eta, azken globalizazioa dakon guztiarekin, dala ohiturazko produktu bat, eta gure nortasunen daon zeo zer dala, eta uste hoi esatea da, arro esatea sagardotegi dazkaula daudala gure ohitura, ni uste dala oso politia, eta nesesarioa gaur egun. Ze polita, inoiz
Unai Elizazu, Arraunin proiektuaren arduradunak, hortxe Urumean, Loyola auzoaren inguruan, ejerzitoaren kuartela, eta orain etxe bizitza proiektuarekin alako ikamika eta politika goraberak sortzen dituen proiektu horren inguruan dagoen Urumearen ondoan du pantalana edo uretara sartzeko espazioa, eta han egiten dituen bisita gidatuetan, kontatzen du ez bizitza zegoen, hori Loyola, Txomin, ez dakit, Martutene, Astigarraga, Ergobia, erreka herribera hoietan, ibai herribera hoietan, sagardotegi mordoa, baserri mordoa zegoelako, ontzi txikietan gurutzatzen zuten batetik bestera, errekaren alde batetik bestera, eta ze industria edo elkartruke joera zegoen, eta han mahasti eta batez ere sagastietan ez, zenolako giroa zegoen, eta oraindik ere egiten dituzte halako bisitak ontzietan, Arraunean, errekan gora joan, amaiketako egin, sagartu pixka dastatu eta bueltan, eta bai, han pixka bat hartu genuen sagardoaren kultura horrek ere, itxasotik gertu, Urumearen, Donostien itxasoratzen den Urumearen herribera horietan ere ikargarrizko eragina bazuela, eta oraindik joera horiek pixkat bizirik mantentzen dituztela, beraz, entzulei ere, orain garai polita da, udaberria Arraunin proiektuarekin harremanetan jarri, eta Urumea inguruan sagardoaren historia horiek eta jakiteko, zepenetan lan egiten dute historia hori behar bezala kontatzeko, eta bertan baserrietan ere, ulertzen saiatzeko ibai Urumearen amaiera hori herribera giro horretan ze merkataritza, bizikidetza eta giro sortzen ziren. Zonalde hortan Sagastia eukigun garrantzia itzela izan da. Zen Astigarraga jutezea da sartze zanen, kupel erralde badago, pixkatzoz esateizu herrietaz, ez? Orduan, hori jakitea da ulertzea eta partekatzea jendeai, azken historia ez baldin bada kontatzen, aztu ite zaigu, eta azte horrekin, nortasun puntua, galduitea, eta eguneroko tasunen sartzen produktu bat izan daiteke sagardoa, baina atzen dakan potentzia da bere ekonomi funtzionamendua eta eukiduna dena ulertzea eta jakitea, ustez polita dela, ez? Bai, eta inorke inoiz entzun dut hausnarketari, sagarrotiko menu horretan hori oso modernoa da, hori gaur egungoa da, bakaioa gainera ez da gurea, naiz eta zer den gurea eta zerrez ez duela 5 mende lehen bakaioak hasi ziren iristen gure portuetara, 18. mendean ikargarrizko goraka da, 20. mendean Pasaia Europako bakaiu porturik garrantzitsuena zen. Beraz, gure historiak eta gure beste historiekin dozkagun harreman horiek bakaioarekin asko lotu gaituzte, eta hori ere bada norberarena, ez? Eta tira, gaur egun sagarrotegiak izan daitezke, oso espazio komertzialak edo eta konsumorako joera sortzen dutenak, eta leku batzuetan gainera bertakoentzako gentrifikazio puntualak eta sortzen dituztenak, desatxeginak izan daitezkenak, baina horrek ez zindu baztertu sagardoan inguruan badugula historia bat herri honetan, eta historia hori ederra dela gainera. Eta ni uste azkenen dena kontatzen badin bazu, esan dezuna, masifikazio puntu sagarrotegi batea guten zela, da dena turistaz beteri badin bada, baina azkenen ni uste dela zure historia kontatzeko puntu interesgarria, ez? Etortzen baldin bada baten bat munduko beste puntatik da, sagarrotegi batean ematen baldin bazu, eta esplikatzei dozu dakan historia, garrantzia eta dena, hori garrantzitsua da. Gero sartzea beste debate baten, dana zen olako sagarrotegi dare, beste puntua da, baina leku guztitan bezala, zu jutezea jutezea Bangkokeko kale batean dena masifikauta dauna, hor jango dezuna edo. Hor McDonald's eukiko zu. Hoi jakin ezazude baina pixkat zehose hain autentikoa da, garrantzitsua da gauna, jendea erakustea da, jendekin sagarrotegitara jutea, pixat historia kontatzea da, nolaitan sagardoa, bere historia, janaria, zergatik jartzean janario, zergatik ez beste zehose, ni uste doi garrantzitsua dela eta baita polita dela. Nei, behin, sagardo dastaketa batean, pertsona batek, aurkezpena egiten ari zen, horrela egin zuten jatetxe batean, etorri sagardo ezberdinak dastatzera, erakutsiko dizuegu
nola desberdindu ze zapore motak, zein den gaziagoa, zein ez, eta esan zuen aurkezleak. Sagardoak, sagardotegiak dira ume txikiak bezala. Berez, itxusiak dira, baina denoi egiten digu ilusioa bisitan joatea. Eta geratu ginen angeun denok pixkat, hori esan du, benetan esan du, baina egia esan, aizu, arrazoi puntu bat, Bai, oso. Bai, politak izatez ez dira. Politak ez dira. Baina, bueno, hoi pixkanaka aldatzen doa, eta asidia, sagardon aldamenen ateatzene kontzeptu ezberdinak ateatzen asidia. Adibidez dago, Astigarragan taberna bat, Malum Rex deitzeana, dala sagardon espezializatuta dagoen taberna bat. Zu jutezea, dakazu milaka referentzi sagardo ezberdina, etxe ezberdinetako sagardoa, eta zu jutezea, eta probatzen jutezea sagardo ezberdina. Eta behaiek esate dizu, bai, sagardo hau, sagardotegi honetatik dator, eta inda pixat, sartzen hasi da mundu, ardo mundun bezala. Nik hori hortik pixkat galdetu nahi dizun landertzen. Badago oain ez, sagardogunak geroz eta gutxiago antolatzen dira herrietan desgraziz, badelako ere ez dagolako igual hurrengo generazioak hartzeko lan hori edo, guk horretan sagardoguna 30 urtez antolatu dugu, ezpanago oker, azkenekoa duela gutxi. Eta gero zoaz Donostiara eta azkeneko urtetan sagardoguna kopan edaten da. Baina gero munduan hitz egiten dugunean sagardoaz basoa erakusten dugu, sagardo basoa modu bezala. Bai. Aber kopakin zer dagon, ezakit igual da marroi batean sartzea, baina iritzi aldetik. Ez da marroi bat, azkenen hori esan detena, azkenen ardo mundun sartzen hasiala pixka bada, jendea asteala ikusten sagardoa, jutezeala taberna batea, da igual sagardo pixkat hartzeko, botila bat ola ikustea, igual bazkari baten bai, baina bestela oso arraroa da, eta jendea da pixkanaka, ardo mundu hortan sartzen ez, kontsumo tendentzik aldatzen, kopan atera, ezatea, gero baita hemen sartzen hasi dira, añada ezberdineko sagardoak ez, ointxe berden oso ohikoa da, jukta supermerkatu batea, da 2023ko botila bat ikustea, oain dela urte batzuk, impensable. Sagardoa aurtengoa eta bukatzea. Oain hasi dira pixka bat, barrikan sartzen, ikusten aber nola evoluzionatzen sagardoak, kopan atera, ezatea, pixka kontsumo tendentzio horiek aldatzen jutea, eta baita posturioan zat, turistan zat, kopa baten eatea, edo baso baten eatea, eta ezberdina da, ordu marketing puntu bat baita hortikan badao, baita. Baina bai, esan dezuna, azkenen pixkanaka sagardo eguna galtzen jutea, gutxigo itego organizatzea, eta azkenen baita pixkanaka ohitura basoneatekoa galtzen jutea, baita. Bai, nahi badalako pixkat pena ematen diten zerbait iruditzen zait nahiko gurea basoain fin hori, eta ez dakit, nik adibidez ez dut ikusten nire burua sagardotegi batean kopan, ez dakit, ez da asmatuko nuke. Nik hemen dauzkat iritzi kontrajarriak. Batetik, faltazit informazioa, baina ez dakit susmoak inoiz hau begiratu izanak eta ez dute didan eramaten sagardo basoa ezagutzen dugun baso hori Asturiarrek ez dute zuten sortu ez. Baina tira, oso gauza modernoa da, kristalezko basoarena sagardoaren historia irreparatuta. Eta hor uste dut, onerako edo txarrerako, erresistentzia edo iraultzarako ere konton hartu beharko genukela basoa oso gauza garaikidea dela. Txotx kontzeptu hori komertzialki ere nahiko modernoa den bezala. Ez dira inbeste urte, sagardoa pitxarra eta mai gainean jartzen zutela sagardogileek eta antxe botatzen zutela. Eta austearen kontzeptu hori ere, pixkat ezote deneak garaikideagoa eta karboniko puntu hori edo apar puntu hori bilatzeko nahiko joera modernoa, ez? Beraz, dena ulertu beharra dago, uste dute marinelek Terranobara bidean, ez zutela ez kristalezko basorik, ez metro erdiko sagardoa utzi behar hori topatzen, ez? Hori esan da, niretzat ia edozein edari, kopa on batean da hobea. Ia edozein. Baita ura ere. Garagardoa ere bai, nik usturago daten dut, uste dut usainak ere hobeto biltzen dituela, eta badagoela esperientzialdetik beste zerbait. Egia da ez dudala imaginatzen kopa batekin ere burua sagarrotegi bateko txotxean, den esaten hasita, eta hor uste dut basoak zentzu gehiago hartzen duela,
konsumitzeko modu hori, izan modernoago edo izan danakoa, badelako pixkat gurea, ez dakit, eta sagardoa, 2 metroko ziri horren azpian hartu behar balin baduzu, Kopa bat sartzea. koparekin asmatzea, eta beste, hainbesteko zentzua elukeela. Beraz, bueno, nik etxean edateko edo jatetxean edateko sagardoa koparen alde, edaten nuen kopan, barka jazue, baina pixka bat euskal sagardoa eta gorenak eta huedenak sortu eta pixka hori bultza, baino lehenago ere, batutan hori zegoelako eta alasi nintzen eta gustora, baina egia da, sagardote egan ez du da ikusten koparekin txotxe egiten nere burua eta uste dut inorrena ere, beraz, agian lekuan araberakoa behar du izan, ez? Ni uste baita kontekstun arabera izan daitengela, jute zanen, sagardo egunen adibidez kopakin, ez da oso no pintar mucho horrekin, kopa batekin juteak, kopa batekin kuadria osokin daola, ez? Etxen, bakoitza guztua ezaiona, ni baso lover, hemen. Baso lover. Ni baso, sagardoa baso. Egia da, aina ezberdinetako sagardotan sartzen baldin bagea, hemen gauzak aldatzen gute jala, ez? Hori esan dezuna, usainan gati, dena biribiltzeulako, 2022ko sagardo bateaten nahi baldin banaiz, igual kopan hobeto dastatzet, o lo que sea, baino egunerokotasunero lagateko, ni basu baten. Nik egia esan, mendian ere inoiz hola sagardotia eraman eta beste aluminiozko kazo txiki horietan badakizue edateko hor ere kategorian edaten da sagardoa. Horrek zu zaporean eraginik? Iruditzen zait ura edateakoan ere aluminiozko horretan zaporea aldatzen diola? Baina, kontekstun arabera. Bai. Ezkibile jo... Bai. Angoian berdin du. 3 orduko kaminata blain da giztongosekin, hartizu... Bai, berdin du. Pixka eta sagardo gotia bat, eta... Bai, nik furgonetan ere baditut hola txosnatako baso desente hola gordeta eta batean hori pirauatik atera eta sagardotia daukat hemen furgonetan da maiketako txiki bat edo ze jaten da hor ere ederki sartzen da beraz. Azkereko sagardo egunan duela 2 aste horeretan normalean kristalezko basoekin zertuzen ni zerbitzen ari nintzen, sagardo botatzen ari nintzen eta batean agertuzitzen nola San Tomaseko baso bat hola plastikozko aurrean gelditu nintzen pixka bat, ezakit zerbitu bardeten hemen edo ez, baina bueno, zerbitzen, eta egia da eskatzen dutela ez olako tokitan kortxori gabe zerbitzea, kortxo berri hauek daukatena eskantziadorea bera itxurosoago edo menda hori gabe zerbitzea, baino baini adibidez banaiz basoaren nahiko defendatzailea eta iruditzen zait nahiko pijerioa dela ikustea Donostiko plazan sagardogun antolatu eta kopetan edatea pixkat iruditzen zaitelako badela... Ni ados nago, baina kristalezko basoa ere pijerio iruditzen zaite. Horrelako espakizun baterako, eta arriskutsua gainera. Uste plastiko gogorra, iraunkorra, badela askoz jasangarriago giro horretan, eta... Nahiko gutxi hausten dira, Eta pijerismoa balin badamen irizpidea, behintzat kopa bezain pijo ikusten du nik kristalezko basoa. Nik ez berdin ikusten, Bueno, berdin ez dakit, baina bi kasuetan pijo ikusten dut. Alegia, baztertu nahi izatea kopa San Tomas batean pijerioaren aitzakipean gero kristalezko basoan edateko, pixkat eskaz. Sagardogunean ari naiz, Bueno, sagardogunean berdin zaitai. Ez zait berdin egiten. Ez nire ez. Kontuan, norberak ez duela berdin ikusten inoiz bere argudioa besterenekiko hori. Noski. Baina iruditu zait, hori azkeneko urtetan, beti basoa, kristalezko basoan, Donostian ere kristalezko basoa zen, eta, urnietan ere izan da urte luzez, sagardoguna nahiko potentea izan duen, ez usurbil barkatu, urnieta ez usurbilen. Eta orain ez dago, eta Donostian batean aldatu zutenean, iruditu zitzaidan pixka bat, ez dugu esango kasualidadea, turismoagatik egiten den zerbait, eta kanpotikan ikusteako, baso batean beharrean, bira, eserbitzen dizut kopan, eta ikus dezazun, hobeto, eta ezakit. Bai, ez dakit, badago. Bueno, eta hori ere, iritzi hori izango du garagardoaren inguruan norbaitek, eta beste hain gauzetan. Eta nik gauzat esango dizuete, garagardoaren inguruan, basoa edo kopa baino, nahiago ondo jarritako garagardo bat. Baita kolako baso baten jarriko badiazu. Bai. Garagardo txar asko botatzen dira zori txarrez, eta kristalak, batek edo bestek, hainbeste eragin ez du. Gure txatean indiokerrek, eta nien naiz atrebitu indiokerra esatera, baina sagardoa inkluso basorik gabe,
earki sartzen da. Txotx, ahoan direkto, bai jauna, hori horrela da. Nik ere ala uste dute, batean. Arrazoi guztia. Eta inoiz, sagardo irikitzeko, kortxo irikitzeko tresnarik ez baduzue, makil bat hartu, kortxoa barrura sartu, eta tira aurrera, inongo arazerik gabe. Lander Kornago, plazer bat izan da. Sagardoro pixkat dastatu barko du horrelako batean, sozidadean beste moko hutsu bat egin da. Barko du. Bai? Igual bakaio frigitu pixkat egin da, bixi. Eta jazta. Baina, kontua da, utziko diazu egiten edo... Bai, ez. Bai. Guk usten dizugu, Ez, ja ez. Zuk egin nahi bali maduzu. Ja ikasitan joa. Piper berde batzuk eta bakaiutako batzukola plantxan egiteko modatuko gara, ez? Nik saietuko naiz, ni ekartzen sagardoa oi hartzen nire bikotearen etxetik. Goiuri gehiago lutzatu gabe. Zoragarri. Entzuleo, guk aurrera jarraituko dugu, baina tira, ez dizuegu hau muturra aurrean jarri nahi, eta mikrotik kanpo amaituko ditugu xeetasunak. 18 minutu eguerdiko 12etarako, Lander Kornago, eskerrik asko. Bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, Bigarren kafea. You got the cinema. It's you, and I'm not getting over it. Darling, is it cool? Stubborn when it comes to this. I guess we're in time. If you're getting yourself wet for me, I guess you're all mine. You're sleeping in this bed with me. I just think you're cool. I dig your cinnamon. Do you think I'm cool too? Or am I too into you? Tell me what you want and you got it all. I wanna know you, give me all you got. That cinnamon, it's you. Don't know why, but it feels so right to me. Something in the way you move. 16 minutu zineaz eta telesaiez hitz egingo dugu urrengo minutuetan, eta gurekin Berrironeko Iturbe, eta gaurkoz lehenengoz Imanol González Gurrutxaga, egunon? Kaixo, egunon. Bueno, zuen proposamenak ondo josita dakartzazue? Bai. Eneko zoaziko zara, maite dutekin leno nahiko berra dibilizara, eta orain uste dut zuri dagokizula abiatzea. Bira, nik ekarri dudan gaurko gomendioa abenduan estreinatuko da. Beraz, oraindik denbora geratzen da, baina ekarri dut ze asteburu honetan ez dut ezer ikusi. Eta gainera, nik uste dut gai honetaz justo ni ez dut esango adituan naizenikan, baina adituan. Sartu da irukoa? Zuek ustezu sartu dala? Hor da bil, tableroan eta uztailean. Dune zari naiz, Dune sagaz. Abenduan estreinatuko da, 3. zatia, liburuetan Mesias izena duen zatia da. Eta ze gertatuko da film honetan, film honetan ikusiko dugu, nolabait Paul Atreides pertsonaiaren bukaera, ezta? Liburuetan ere, esango dugu, bere saga Mesiasekin bukatzen da, nahiz eta geroago agertzen den, baina bai bukatzen da nolabait bere protagonismoa, ezta? Eta film honetan baita izango da, aurreko zatiekin alderatuta izango da nahiko politikoagoa, izango da azpik joko askorekin. Hemen ikusiko da, nik uste dut Duneren benetako esentzia zer dan, ezta? Ze lehenengo liburuan eta lehenengo 2 filmetan ikusten da, badaudela azpijokoak, ikusten dira borrokak, ez dakiz zer, baina zati hau Mesias, liburuetan Mesias izena du, filmetan Dune 3 bezala,
Dune 3 izena eman diote. Hemen azpijokoak izango dira askoz ere nabariagoak. Eta baita, atentzia eta niri gogoa sortzen didan gauzetako bat da, Zer? liburuetan, bigarren zatia edo aurreko pelikula eta liburua ezberdin bukatzen direla. Tardun agian aldatu egiten dutela. Hori da, niri ez dakit zenbaterainoko segurtasuna ematen dian, ze bakizu egolako gauzetan normalen izaten da. Txarrerako ez? Bai, txarrerako, baina kasu honetan nik uste ez dela txarrerako izango. Ze, kontatuko dut, aurreko pelikula ez dakit ikusi ez duten, ez dakit. Nik lehenengoa soilik. Ez bat ikusi. Nik esan barrauket, ez zaizkitela gustatzen, ez bata ez bia. Nik gustora ikusi nituen. Ikusi nuen. Uste dut lehenengoak ere ikusi duela. Zalantza dokat, bato biak. Bota. Spoilerra ere. Bigarren pelikula amaitzen denean, amaitzen da nolabaite Paul Atreides pertsonaia. Enperadorearen leku hartzen duela, eta enperadore izateko berak esaten du benetazko enperadorearen alabarekin ezkonduko dela, bera izateko nolabait unibertsoaren boterea lortzeko, ezta? Eta hori liburuetan ere hala gertatzen da, baina zer da beste gaia? Paul Atreides berez maite minduta dagoela Fremen tribuko. Paul Atreides da Timothée Chalamet, ezta? Hori da. Paul Atreides da Timothée Chalametek egiten duena. Eta Paul Atreides berez dago maitemenduta Chani izeneko pertsonaia batekin, Fremen tribuko pertsonaia bat, Zendaiak egiten duela, jartzen dela Chaniren paperean, eta, berez bi hauek badute maitasun historio bat, eta Paulek esaten dio Chaniri. Printzesarekin ezkonduko naiz, baina oraindikan zu maitatuko zaitut. Liburuetan hori hola da, eta Chanik onartu egiten du. Baina pelikuletan ez du onartzen eta alde batera eta joan egiten da. Ados. Eta beraz, hortikan, nik uste trama ezberdina izango dela. Ze, Mesiasen liburuan, Dune Mesiasen, bada hori trama bat, ezta? Ze printzesa saiatzen da nolabait Chani hiltzen, ze berak nahi du Paul Atreides beretzako bakarrik izatea, eta ez beste batekin egotea eta beste horrekin oheratzea, berak nahi du soilik nolabaiteko enperadorea beretzako izatea, eta nik uste dut hori interesgarri izan daitekelaz, hori guztiz aldatu dutelako, eta baita aldatzen duelako Mesiasen nolabaite tramaren zatietako bat. Baina, nik uste dut alare aberasgarri izango dela, ze baita liburuetan nik irakurri nuenean izan zen pixka bat. Eta onartu egingo zu, besteik gabe ezkondu, beste batekin ezkonduko dela. Bigarren hori izatea edo. Bai, eta nik uste dut hori badela baita aberasgarria trama berri honentzat. Ados? Nik beste zalantza bat, ez zuzara aditua. Dune esaten da edo Dune esaten da? Nik Dune esaten dut, baina berez Dune esaten da. Ados. Ni, nire esango dugu inglesa, ez da Cambridgekoa. Eta zure zizurkil gola honek, esan dizue Dune esate balin bazu, ematezula ez dakizer, eta orduan Dune baino. Hori da. Ure entzulea jende jantzia da, eta pixkate, nik pentsatu dut, goiuri ez da ari ezer esaten, nik esan banu daoneko. Ez dakidala. Ez naiz jarraitzaia, ez ditut aurrekoak ikusi, ez ditut aktoren elkarrizketak ikusi, orduan ez dakit Dune hitza inglesez dator, edo... Inglesez dator, bai. Eske igual bertako hizkuntza batetik dator, ez dakit. Ez, Dune, markatu, da nolabaite gertakaria gertatzen diren planetari deitzen dien tokia. Bere izena da Arrakis, baino beste, esango dugu beste pertsonaia batzuek, Dune deitze diote, nolabaite izen asko dazka, planeta horrek. Dune, Arrakis, nahi zuen bezala. Nik uste, jankiek iaia Dune esaten dutela, pixkat Jun eta Jun, hori iaia galtzen den bezala xe. Hortxe, ez barkatu, filmaren beste bizikeria bat kontatu nahet, liburuetan gertatzen dena eta niri hau oso interesgarria iruditzen zait. Paul Atreides protagonistak, gerra bat sortzen du, nolabite, gerra bat sortzen du, unibersoa, unibersoko hainbat planeta suntzitzen hasten da, eta hau, ez dakit, pelikulan nola egingo duten adaptazioa, baina
bazpare, entzulei, spoilerra dator, Kontuz. egia da baita. Kontuz. Egia da baita, liburua duela 50 urte argitaratu zen, bueno, izan dezue denbora irakurtzeko. Baina Paul Atreides pertsonaiak bere burua Hitlerrekin konparatzen du, Vale. genozidio bat sortu du bera hasieran konturatu ez zenean. Eta hor badago barne hausnarketa bat ere, nolabait pertsonaiarena. Eta hau niri oso interesgarri iruditzen zait, eta ez dakit nola egingo duten adaptazioa, baina ni behintzat irrikitan nago. Bueno, ikus mina, sekulakoa pelikula honekin. Iritsiko da 3. Dune hau, eta ikusiko dugu agian, edo behintzat itzultzen denean, iristen denean, enekoke izango du, astelen baterako beste aitzaki bat ez da. Bai, hori da. Itzikabe elkar ulertzea. Imanol, zure proposamena zein da? Nik gaur kontan ekarri dizuet telesail berri bat, Kotxinas izena duna, goiz guztia da makit marranas esaten, baina bere jatorrizko izena da Kotxinas. Falta da Julen Goikoetxeamen esateko, EIC tipoa. Kontua da, telesail honek kontatzen dula, bideoklub baten arira gertaznean egoera batzuk, edo gertaera bat, nun gure protagonista dala Nines, Nines, hoi da, Malena Alteriok gorpuzten duen pertsonaia, bere gizonak errepide estripu bat ukitzen du, eta koman sartzen da. Orduan, guain gizona koman dagola, gure protagonistak Ninesek hartu behar du bere gizonak duen guain itzaidatako, guain txesan dut, bideoklubaren karga hori. Kontua da, denbora da makitela zineklub horrek edo bideoklub horrek ez dula funtzionatzen, eta gure protagonistari otuko zaio badagola zineklubetan edo bideoklubetan lekutxo bat, jende oso gutxi juten dana, eta hori da pelikula pornoen lekutxoa. Eta ikusten du hor aukera bat dula, beste inork ematen ez duen pelikula horiek emateko. Hau da, justu parean dago beste bideoklub bat, beste zineklub bat, zinekluba uste gauza ezberdina dela, baina bideoklub bat, parean dago beste bideoklub bat, eta horrek erakartzen ditu ikuslego komertzialago bat, eta berera ez da etortzen, baina bideoklub horrek dauka gauza bat berak baduna, eta beste inorrek ematen ez diona, dala, pelikula pornoak ematen ditula Ninesek. Orduan, hor ikusten du aukera bat, eta berak pentsatzen du gizon mota batzuk bakarrik erakarriko ditula pelikula mota horiek eskaintzen, baina konturatzen da badagola hor gizarteko pertsona mota batzuk diela emakume helduak, pixkanaka juten dianak deskubritzen pornoari esker euren sexualidadea eta sexuaz disfrutatzeko modu ezberdin bat. Orduan, telesail nahiko interesgarra iruditu zait, eta ez dakit, orokorren ikuspegi berri bat ematen diona, pelikula hau duela 30 urte esango nuke dagola oinarrituta, duela 30 urten, eta bai, iruditu zait nahiko interesgarria dela hori, nola ikuspegi berri bat ematen zaion, zineklubei, bideoklubei, ikuspegi berri bat baita sexualitateari, eta nola, betidanik pentsatu izan dugun pornografia dala gizonentzako indako pelikula mota bat, eta honek erakusten du eta demostratzen du baita, badaudela beste ikuspegi batzuk, eta beste publiko bat badagola baita ontarako, eta beti ez dula denak falozentrista eta gizonetara begiratutako porno bat izan behar. Komedia giroan planteatzen da pelikula, ez da? Bai, komedia bat da, eta azken baten baita esango nuke publiko guztintzako dagoela inda, baino ez dakit, nik egizan ja lehenengo demoraldia ikusi dut, Amazon Primen estrenatu da, eta esango nuke bigarren demoraldi bateko asmoa badutela, baino ez dago handik ez dago konfirmatuta, eta badirudi jendeari gustatzen nahi zaiola.
Ados, hause kotxinaz, Imanolen proposamena, Prime Videon ikusgai dagoena, gure gaurko bigarren proposamena, lehenengoa ezingo duzu, abendura arte ikusi, zeneko ekarri du pixkat kaminzun edo kamin ezainzun bat. Kamin, badator, ez dago noiz. Nere baita kaminzun pixkat. Hau txiste bazan, ez da? Bai. Bastante ondo ekarria, den esaten hasita. June Romatet, Goiuri Zeiza, nik nere proposamena gordeko dut, zuen hobe beharrez, 3 minutu dauzkagu, zeine botako du? Niri bostatxola, June, zer esaten duzu? Kontua da, nerea ez dagoela estrenatuta, kamintzun da, baita ere ostiralean estrenatuko da. Orduan nahiago zuzuk estrenatuta dagoenez, aipatu eta nik astelenean aipatuko dizuatu bestea. Nik ekarri dudan gomendioa eta Goiurik ere uste dut ikusi eta gozatu duen gomendioa dela Running Point telesaia edo gaztelaniaz Una nueva jugada izeneko telesaia. Kate Hudson dena protagonista, eta honek lehenengo denboraldia izan zuen pasaden urteko martxoan argitaratu zen. Puri-purian batean aipatu genuen. Eta bigarren denboraldia argitaratu dute orain, aprilaren 23an, 10 ataleko telesailaren bigarren denboraldia, eta, bueno, entzun ez zuenaren zatez, Kate Hudsonek Ayla Gordonen papera egiten du, eta, da familia aberats bateko kidea, arrebetako bat, eta bere anaiaekin batera aurrera eraman behar du haien familiak duen Los Angeles Waves izeneko saskibaloi taldea. Lehenengo denboraldian ikusi genuen nolako harremana dukan anaiekin, nola berak hartu behar duen paper bat, bere anaizarrenak drogamenpekotasuna duela eta utzi behar izan diona berari, eta hor dauden gora berak, bere bizitza pribatuaren inguruan ere ezagutzen ditugu gauz ezberdinak, nola bere lagunik onena den Brenda Songek egiten duen paperara berekin duen harremana ere ikusten dugu, nola bi emakume nahiko indartsuren artean saskibaloi talde bat eramaten duten aurrera, eta bigarren denboraldi honetan ikusiko duguna da batez ere, nola bere anaia atzetik azpijokoan ari zaion pixka bat berriro ere berak berreskuratzeko presidente papera, eta horrez gain ere ikusiko ditugu ekipoan bertan dauden gora bera nahiko handiak, dela maitasunagatik, edo, asko dira maitasunagatik, bat bada batak besteari neska kendu diola uste duelako edo esango genuke, ez? Ezin dugu aztu telesail estatu batu arra. Bai. Telesaia estatu batu arra da, eta ez da hemen zinea eta mundukun barabilarik handiena, baina egia da badela humoretik eta oso errex ikusten den telesail bat, ordu erdiko atalak dira, eta segituan ikusten dira 10 kapitulu hauek. Eta nire aldetik esan, ere bat gomendagarria. Pixkat ikusteko ere, nola izan daitekeen, ez direlako horrela noski, saskibaloi talde batean egon daitezken arazoak ez bakarrik pistan edo tal, presidentetzan eta barruan. Horrelako gora berak talde handietan eta talde txikienetan ere gertatzen dira ez pentsa, beraz, hortxe. Running Point edo... Una nueva jugada. Netflixen ikusgai, ala karga hondiko eduki bat ikusi nahi ezpaduzue eta errexamar ikus daitekena, hementxe proposamena. Entzuleok eguerdik 12 ditugu eta guk agur esan behar dizuegu, Iker Gurrutxaga lankideak idatzi digu, pixkat dileiarekin esan diot, baina bera ere, sagardoa kristalaren alde. Eta koparena ere, berak ez duela pijerio modura ulertzen, hori bai. Jasangarriagoa dela kristala, plastiko baino. Hori egia da. Nik arriskuari erreparatu nahi nion gehiago eta jasangarritasuna jarri dut hor dantzan, eta igual pixka bat nahaztu dut hemen jendea. Tira, Iker Gurrutxagarekin tarte batean musikaria gozatzeko aukera izango duzu entzuleok, baina orain informazioaren txanda da hemen naiz irratian. June Romatet, Eneko, Imanol, Goiuri, bihar arte, datorren astera arte, dagokizuen erarte entzuleok bagoaz, 10:05, bihar hementxe, bigarren kafe hartzeko prestaio. Keep calm and bigarren kafea.